6 urteko neska bat da. Baldarra. Gizonezkoa, zaharren eiztari zaharra. Bekatuen lapurra deituko dio. Esaidazu nola lapurtu didazun. Askatu eta utzi dazu azaltzen. Hori bai tanto hori. Pertsonaiak, hurbildu eta ezagutu pertsonaiarik harrigarrienak. Mota guztietako pertsonaiak, jaun Andreak. Benetakoak, hiri honetan harrapaturikoak. Utzi dazu pakea! Jose Arregiren heriotzaren 42. urtemuga da gaurkoa. 1981eko otsailaren 13an hil zen Espainiako poliziaren eskuetan atxilotu eta 9 egunera. Horrezkero gaurko egunez otsailak 13 ospatzen da Euskal Herrian torturaren aurkako eguna. Egiari Zor Fundazioak omenaldia antolatu zuen atzo Arregiren jaioterrian, Zizurkilen. Hala, poliziaren esku pairatutako torturen ondorioz hildakoak gogoan izateko eguna izan zen atzokoa. 5.369 tortura kasu datu ofizialen arabera. Kopuru izugarriaz mintzo gara gurea bezalako herri txiki batentzat. Eta horrek Euskal Herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dutela adierazten du. Kriminologiaren Euskal Institutuak ofizialki argira ateratako tortura kasuak aintzat hartzeko deialdia egiten diegu Nafarroa Garaiko eta EAeko gobernu eta arduradun instituzionalei. Torturaren errealitatea itzaletik argira atera dadin. Arratsaldeon, Pilar Garaialde Egiari Zor Fundazioko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Bere esanetan, torturaren gaiari erantzun eta konponbide integrala eman behar zaio, berriro ere gerta ez dadin. Garaialdek salatu du, tortura sistematikoki aplikatu dela eta hori ahalbidetu duen estatu makineria bat egon dela. 1369 torturatu Euskal Herrian, izatuta duenak, zientifikoki eta IBAK Euskal Kriminologia Institutuak egin duen ikerketaren ondoren 5.369, haietatiken 1.368 nafarrak dira, eta 4.311 Euskal Elkarte Autonomokoak. Orduan agerraldi hori egintzen, pixkat gogoratzeko eta gaina esateko, honek ez du izan behar, hau ez da amaiera, hau abia puntu bat izan behar du, zeren torturaren gaiari eman bertzaio erantzun integral bat eta konponbide bat gehiago gertatu ez dadin. Bestaldetik, 1936ko gerraren ondorioz hildako 6 borrokalariren gorpuzkiak jaso dituzte beren familiek Gogora Institutuak Bilbon antolaturiko ekitaldi batean. Berdintasun, justizia eta gizarte politiketako saileko buru, Beatriz Artolazabalek nabarmendu du, hala ere asko falta dela egiteko. Egin dezakezue, herrialde honek bere oroimen historiko eta demokratikoarekiko konpromiso sendoa duelako. Denok, erakundeak, alderdi politikoak, memoriala erakundeak eta gizarte zibila, norabide berera goazelako egin dezakezue. Ziur naiz, memoria demokratikoak berezkoak dituen balioekin guztiok, gaur bat egiten dugun moduan, bat egite horrek isla izango duela ere. Egun, Eusko Legebiltzarrean izapidetzen ari den memoria historiko eta demokratikoko legean, akordio zabal bat erdietziz. Eta Nafarroako parlamentuak ateak itxi zizkion Maineru bezalako herri txiki bati, euskaraz ikasi eta bizitzeko eskubideari otsailaren 2an. Udalbatzak aho batez eginiko eskaera, hau da, Maineru eremuez euskaldunetik mistora pasatzeko eskakizunari ezezkoa eman zioten PSN eta Navarra Sumako parlamentari. Gertatutakoa salatzeko eta euskararen legearen izaera baztertzailea salatzeko elkarretaratzea egin dute asteburuan. Legeak ez euskalduna deituriko eremua sortu zuen, izenetik bertatik bere asmo baztertzailea argi ustea zituen.
Bada, Maineru esan du ez duela bazterketa horren parte izaten jarraitu nahi, eta bere hitza errespetatzeko eskatzen du. Auzi hori gainera, Maineru herritarrei soilik. Amuge elkarteak emakume igitoek jasaten duten diskriminazioaz ohartarazi du eta 2 kasu azaldu ditu. Batetik salatu du denda bateko langileek jazarri eta humillatu zituztela neska batzuk, eta bestetik poliziek 2 emakume atxiki, gorputza miatu eta mehatxatu zituztela Aiara Durreta. 7 emakume egitok jasandako tratu diskriminatzailea salatu dute. Amuge eta Romin Berriak elkartek gertaeraren berri emateko gozari informatibo egin dute eta arratsalderako gainera manifestazioa deitu dute emakume eta neska ijitoenganako diskriminazioa eta humillazioa salatzeko. 2 gertaretan emakumeek ohartarazi dute jazarriak jendaurrean lotzatuta, larrituta eta estigmatuta sentitu zirela. Izan ere, jasandako tratua emakume ijitoak lapurak diren aurre iritziari egozten diote. Lehenengo gertaeran adingabeen bat eta 4 neska lurrin denda batera sartu ziren eta jarraian langile bat segika izan zuten, eta langile horrek gerora aitortu zien gainera bere jarrera ijitoak zirelako zela, eta neskek aitorpen hori grabatzea lortu zuten. Beste gertaeran bestalde, 2 emakume denda batera sartu ziren eta sartu bezain pronto 6 agentek inguratu zituzten eta ondoren aldaglara eraman zituzten euren arropak eta gorputzak miatzeko. Hala ere, Amuge eta Romin Berriak elkarteek ohartarazi dute gertaera horiek ez direla isolatuak, sistematuekoak baizik, eta horregatik tratu horiek salatuko dituztela iragarri dute. Eta horrez gain, horien kontrako jardunbide judizialak martxan jarriko dituztela. Eta kulturan Euskal Herriko zinemagintzak aitortza jaso zuen larunbat gauean Sevillan egin zen Goya sarien ekitaldian. Denera, 3 eskuratu ditu Ruiz de Azuaren 5 lobitos filmak, tartean zuzendari berri onenaren saria. Telmo Iruretari aktore berri onenaren garaikurra eman diote. Ruiz de Azúa por 5 lobitos. Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Brindemos hoy por un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Rodrigo Sorogoyen. Pues Asbestas se convierte en la gran triunfadora de la noche. Mejor película, mejor música, mejor actor protagonista, mejor actor de reparto, mejor fotografía. Ongietorriak arratsaldean gaur albistegira. Euskal Herrian 5.373 tortura kasu baieztatu dituzte datu ofizialek. Nafarroan egindako azken ikerketa txosteneko datuak batuta. Torturatuek instituzioei torturaren errealitatea argira ateratzeko eskatu diete. Bi ikerketen baturak errealitate gordin bat azalerazi du 1970tik hona Hego Euskal Herrian. 5.379 tortura kasu datu ofizialen arabera. Badakigu hala ere ez direla guztiak. Kopuru izugarriaz mintzo gara gurea bezalako herri txiki batentzat, eta horrek Euskal Herrian modu masibo eta sistematikoan torturatu dutela adierazten du. Espainiar estatuak tortura erabili du Euskal Herriko gatazka politikoaren baitan 6 hamarkadatan zehar. Torturatu hona aitortzarako eta erreparaziorako bideak orain utxune nabariak erakusten dizkigu. Utxune mingarriegiak. Kriminologiaren Euskal Institutuak ofizialki argira ateratako tortura kasuak aintzat hartzeko deialdia egiten diegu
Nafarroa garaiko eta EAeko gobernu eta arduradun instituzionalei. Torturaren errealitatea itzaletik argira atera dadin. Nafarroara salto, Iruñeko kartzela zaharra memoria historikoaren gunea izendatu du Nafarroako gobernuak. Iruñeko kartzela zaharraren lursailean espetxe zaharraren atea birkokatu dute. 36ko estatu kolpea geroztik, ate horretatik igaro ziren herritar askoren hilketarako bidea izan zen. Leku hori hainbat belaunaldiren memorian zenbait gatazka eta gizarte borrokekin lotuta egonda. Adibidez, 80ko hamarkadan derrigorrezko soldadutzari intsumisoa emateko mugimenduarekin, baina guztiaren gainetik 1936ko uztaileko estatu kolpearen ondoren izandako papera nabarmentze da. Eta gaiz aldatuta Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko bigarren bilera izan zuten ostiralean sindikatuek. Adegiri exigitu diote proposamen bat aurkez dezala Gipuzkoako metalgintzako hurrengo bileran. Adegi patronalak, ELA, LAB, Comisión Obreras eta UGT sindikatuek Gipuzkoako metalgintzako lan hitzarmena negoziatzeko bigarren bilera izan zuten ostiralean eta sindikatuek patronalari aurpegiratu zioten proposamenik ez egitea. Langileen ordezkariek argi dute erosahalmena bermatzea ezinbestekoa dela. Izan ere, Gipuzkoako Foru Aldundiak emandako datuen arabera, industria sektorea joan den urtean 14% hasi zen. Horregatik sindikatuek adierazi dute aberastasuna banatu behar dela. Hurrengo bilera martxoaren batean izango dute eta labek dagoeneko mobilizazioak abiatu ditu negoziazioan eragiteko. Gainontzeko sindikatuak prest agertu dira negoziatzeko eta ez duzten baztertzen protestak. Hoxe, gure sorpresako baita, patronala bigarren aldiz etorri da proposamenik gabe. Komunikabideei esaten egonda aste honetan zehar oso beharrezkoa zala negoziazio hau aurrera eramatea, baina bestalde ikusi duguna izan da justu kontrakoa. Lankargak badaude, irabazik handia eta dividendu banatu dira eta orduan aberastasuna banaketa justo bat itia eta KPI-an referentzio hori guretzako garrantzitsua da. Gu lehenengo egunetik esan dugun bezala negoziazioari zabaldu egin diogu bidea. Zentzu honetan argi eta garbi esan dugu ere mobilizazioak behar baldin badira mobilizazioak egongo direla. Akordio bat nahi baldin badeu, borroka izango dala akordioa baldintzauko don modu bakarra. LAB sindikatuak salatu duenez, kategoria berekoak diren bilanen arteko soldata arrakala 180erainoko izan daiteke eta gizonezkoen emakumeen bikoitza inguru irabaz dezakete Euskal Herrian. Sindikatuak prentsaurrekoa eskaini du gaur goizean Donostian, generoagatiko soldata arrakalaren inguruan egun duen azterketa aurkezteko.
Amuge elkarteak emakume ijitoek jasaten duten diskriminazioaz ohartarazi du eta 2 kasu azaldu ditu. Batetik salatu du denda bateko langileek jazarri eta umilatu zituztela neska batzuk eta bestetik poliziek 2 emakume atxiki gorputza miatu eta mehatxatu zituztela. 7 emakume hijitok Bilboko 2 dendetan jasandako tratu diskriminatzailea salatu dute Amuge, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako emakume hijitoen elkarteak eta Romi Berriakek. Vivimos a diario, ¿no? Es una cosa que sufrimos sistemáticamente nada más entrar en las tiendas. Se nos persigue, se nos acosa, se nos humilla, se nos sigue tachando de ladronas y se nos hace sentir como que somos basuras, sinceramente. Manifestazioa deitu dute gainera emakume eta neska hijitoenganako humillazioa salatzeko. 2 jasoeretan emakumeek ohartarazi dutenez larrituta, jazarrita, jendaurrean lotzatuta eta estigmatuta sentitu ziren. Izan ere, jasandako tratua emakume hijitoak lapurrak diren aurreitziari egozten diote. Hay unos prejuicios y unos estereotipos antigitanos que impiden que realicemos nuestra vida libre de violencia. Marina eta bere lagunek Bilboko lurrin denda batean jazarriak izan zirela azaldu dute. Por ser mujeres gitanas, o sea, por ese simple hecho tuvimos un acoso en un establecimiento, sin motivo ninguno. Langile bat segika izan zuten eta behargin horrek gerora aitortu zien bere jarrera hijitoak zirelako zela. Solo por ese simple hecho ibas perseguido por la tienda, ¿no? Eta reklamazio horriak eskatu zituztenean langileek inguratu zituzten. Y ahí te das cuenta que sientes el rechazo que hay todavía en la sociedad por ese simple hecho. O sea, te paras a pensar que tú salgas una tarde con tus amigas de compras, que no hagas nada, absolutamente nada, y por el motivo de ser una mujer gitana tengas que sentirte acosada, perseguida y humillada, queda mucho todavía en la sociedad que hacer. Beste kasuan, Amugeko arduradunak gertatutakoaren berri eman du eta 2 emakumeek salatu dute, arropa denda batean zeudela 6 agentek inguratu zituztela, eta ondoren poliziak azpiko arropa gutzean utzi zituen miaketak egiteko aitzakian. Horrela iragarri dute kasu bakoitza salatuko dutela. Hori bai, jardunbide judizialez gain gizartean egin beharrezkoaz ere solastu dira. 2 erasoetan ez zen inor eurengana gerturatu laguntza eske egon arren. Hala elkartasuna eta aliantzak eskatu dituzte. Eta Gasteizen saltokiek eta establezimenduek otsailaren 13an hasiko dituzte indarkeria matxista prebenitzeko prestakuntza ikastaroak. Berdintasun zerbitzuak aurrera eraman duen kanpainaren baitan kokatzen da. Gasteizon, Aenkomer, Araba dendak eta Kutziko tazkeroak elkarteek eta el Bulebar merkataritza guneak aste honetan hasi dituzte indarkeria matxista prebenitzeko prestakuntza ikastaroak. Udan udaletzeko berdintasun zerbitzuak ekimena aurrera eraman zuen eta kanpaina horren barruan kokatzen dira ikastaro hauek. Izan ere, udatik ostalaritzako eta merkataritzako elkarteekin batera landu dituzte. Gasteizko udalaren asmoa da genero indarkeriako printzipioei buruzko oinarrizko prestakuntza eskaintzea. Hala nola indarkeria matxistako egoerak eta horien aurrean jarduteko ekintzak identifikatu ahal izateko tresnak eskaintzea, sentsibilizatzea eta indarkeria matxistako kasuei arreta emateko dauden baliabide buruzko informazioa ematea. Sareak eratu behar ditugu eta adierazi ziguten interesa kontuan hartuta. Konpromiso kolektiboa eta individuala uztartuko dituen aurrepauso hau eman dugu. Ikastaroak otsailaren 13an hasi dira emakumeen etxeko ekitaldi aretoan eta aurrez aurreko eta online formatuan eskainiko dira. Eta haur minbiziaren kausa ezagutzera emateko elkartasun ipar martxa egin dute Donostian. Asteazken honetan ospatuko da haur minbiziaren nazioarteko eguna. Haur minbizidunen nazioarteko eguna dela eta elkartasun ipar martxaren 10. edizio egin dute asteburuan Donostian. 1000 lagun inguruk hartu dute parte, inoiz baino jai girokoagoa izan da. Egun eguzkitsua batuka da lagun eta Star Warseko pertsonaia mitikoak ere bertan. Aspanogei adingaben minbizidunen familien Gipuzkoako elkartea da. Helburu nagusiena adingaben minbizidunaren eta bere familiaren bizimaila hobetzea da. Gaixotasunaren berri ematen den unetik beraien beharri erantzun bat emanaz. Gaixotasunaren prozesu guztian zehar eta ondoren euskarri eta akonpainamendua ematen saiatzen dira. Nazioarteko eguna eta haur minbiziaren kausa ezagutzera emateko Aspanogei Gipuzkoako Foru Aldundiarekin batera aurrera eraman du 10. urtez elkartasun ipar martxa.
10. edizio hau Aspanogiren 25. urteurrenean egin dute. Hori dela eta aurtengo leloa 25 urtez piraten alde martxan izan da. Emozio handiko ekitaldiak izan dira aurten eta Gipuzkoako herritar mordoxka batu dira elkartasun martxara. Gizartearen partaietza bultzatzea helburu duen elkartasun ekintza honek haur minbiziaren aurka indarrak batu nahi izan ditu. Aurten gainera ez dute afororik ezarri eta ez da osasun segurtasun protokolo berezeri jarri. Goizean eman zitzaion hasiera ipar martxari. Aurretik Zurriolako hondartzan pirata eta familien laguntzarekin mosaiko bat egin zuten, nazioarteko eguna eta Aspanogiren urteurrena irudikatuz. Eta gonbidatu bereziak ere izan ziren, Porrotx eta Legion 501 laguntzaile imperialak besteak beste. Asteazken honetan ospatuko da haur minbiziaren nazioarteko eguna, eta gogoratu behar da haurren minbiziaren 30 bat kasu berri diagnostikatzen direla urtean Gipuzkoan, eta 100 gora Euskal Autonomia Erkidegoan. Euskal Herritarren berotegi efektuko gas isurketa bataz beste mundu mailakoaren ia bikoitza da, ondorio hori eta beste hainbat bildu ditu gaindegi abeatokiak. Euskal Herritarren berotegi efektuko gas isurketa batez beste mundu mailakoaren ia bikoitza da. Ondorio hori eta beste hainbat bildu ditu gaindegi abeatokiak ezagutzera eman duen adierazle galeria nagusiaren txostenean. Gaindegiak 2007tik urtero eman ditu argitara datuok, baina oraingoan ohiko demografia, ekonomia eta gizarte atalak lantzez gain, lehen aldiz bildu ditu ingurunari buruzko datuak. Atal berri horretan aldaketa klimatikoa, airearen kutsadura, hala nola Euskal Herriko energia eta elikagaien kontsumoa eta jatorria landu du. Atal berriko zifren arabera, munduan biztanleko berotegi efektuko gas gehien isurtzen duten herrialdeak Katar, Kuwait, Bahrain, Arabiar Emirerri Batuak, Kanada, Luxemburgo eta Saudi Arabia dira hurrenez hurren. Euskal Herriaren kasuan CO2 gutxiago isuri zen biztanleko, zehazki 8,8 tona. Hala eta guztiz ere urte horretan bertan mundu mailan batez beste 4,5 CO2 tona isuri ziren biztanleko. Euskal Herriak beraz mundu mailako isurketa ratioa ia bikoiztu zuen. Energia kontsumoari erreparatuz gero osasun larrialdiak eragindako atzeraldi ekonomikoaren eraginez 2020 urtean energia kontsumoa 9,2 murriztu zen Euskal Herrian. Europar Batasunaren kasuan murrizketa hori 5,6 izan zen. Beraz Euskal Herriko biztanleko energia kontsumoak beste behin ere Europar Batasunekoa gainditu zuen. Kontsumo horren oinarrian Euskal ekonomiaren nortasun industriala dago. Petrolioa da bestalde energia iturririk garrantzitsuena Euskal Herrian. Petrolioak energia kontsumo osaren 43% hornitu zuen 2020 urtean. Elektrizitateak eta gas naturalak kontsumoaren 24% eta 22% urrenez urren. Eta azkenik energia berriztagarriek kontsumoaren 9%. Kulturarlora salto esan dugu jada lerroburuetan, Euskal Herriko zinemagintzak jaso du aitortza aurtengo Goya sarietan ere. Al mejor actor revelación es para... ¡Telmo Irureta! Y gracias también a David, que es mi personaje, porque es un guiño al derecho a la sexualidad de las personas con discapacidad. Nosotros también existimos y porque nosotros también follamos. Poco más os puedo decir. Os voy a decir que brindemos hoy por un cine más inclusivo y con cuerpos de todo tipo. Zoonostia zoologiko bat Donostiar erara erakusketa Kristina Eneako ingurumen baliabideen etxean da ikusgai martxoaren 19 arte. Hiriko fatxadak, atariak, zubiak eta gainerako hiri altzariak aipatzen dituzten animalia emblematikoenak biltzen dituen egutegia da.
Eta kiroletan Naia Kinkozes eta Jonan Derraranburu Bandres Karolo memorialaren txapeldun dira. Euskal Herriko mendiko kopan eta kronoigoera txapelketan ere Kinkozes eta Aranburu nagusitu dira. Euskal Herrian abiatuko da aurtengo Frantziako turra, Bilbotik ekingo dio, eta lehen aldiz iritsiko da gizonezkoen turra Bizkaira. Guztira, 3 etapa jokatuko dira Euskal Herrian, horren arira lasterketa Euskal Herritik igarotzean ikurrinak kalera ateratzeko deia egin dute, eta Frantziako turra hasi bitartean egingo dituzten ekitaldien programa aurkeztu dute. Herri bezala daukagun erronka handia da, oso exigentea da. Gauza asko eskatu dizkigute, gauza asko egin beharko ditugu danon artean, erakunde, bestelako elkarte eta herritarren artean, hau dana ongi atera zadin, eta horregatik nahi dugu, nahiz eta oraindik urruti dagoela itxura eman, nahi dugu berotzen hasi giroa. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Uger taldearen hiltzeak abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira, arratsaldeak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11.eus atarian daudela eskuragarri. Gero arte.